Sekulako morboa ematen dit egiten ari garenean grabatzeak. Kaka! Nire sonarra! Zer? Ez da posible. Baitia, hau ez da ematen duena, eh? Zanon zeib, eh? Emizorti berrogeita mauz objetiba full-time zentxorea! Hatze kamera, puska! Bai, ez da? Hoi megapixen dauzka, bideo full HD, kriston katxarroa. Proba dezaket? Bai, joder, denbora dara matonelako baten atzetik! Maitia, ezin du sinistu, kamera, nazkagarri hori bakarrik asola zaizu? Emakumea, lehen maiako japoniar teknologia da? Dirutza kostatuko zitzaizun? Keba, keba, weborre amerikano baten konsegitu nun, oso modu honen gaina, eh? Bera, bera, bera ze kalidadea daukan. Hemen nago! Ba, eta hemen zora harri zaude. Hau atzo garbatu gendun. Zer resoluzioa? Zine ematen du? Ba, eta hori argi kutsixan mar da hola, eh? Zepakizu zure emazte argiak itzaldute egite gustatzen zei. Jakingo ez dut ba? Aizu, lastana! Hor, ezer egin gabe gelditu behar duzu, ez didazu ezer esan behar honi guztiari buruz? Hoize, naizela ezer egin gabe geldituko. Zer esaten izuen, eh, kuadrilla? Honekin HD kalitatean grabatuko diau, datorren aizkorriko igoera. Oh.